esaten duenean, altzatu behar duzue eskumako besoa. Eta kontrola esaten duenean, eskerrekoa. Eta gero, lau aldiz mugitu ipurdia. Eskuma tarantz hasita. Bigarren pausua. Abestiak oraingoan esan dugu aukeratu rola. Oraingoan egin behar dugu horrela lau aldiz. Eskuma tarantz hasita. Hirugarren pausua. Orain, esaidazu nola esan dugu bestia. Eta oraingoan egin behar dugu. Esaidazu nola. Eta gero, lau pausu eman, buelta ematen duzun bitartean, eskuma tarantz. Bat, bi, hiru, eta lau. Orain, abestiak esango du, esaidazu nola, egin behar dugu. Esaidazu nola. Eta gero, lau pausu eman da, buelta eman, eskuma tarantz. Hola, bat, bi, hiru, eta lau. Laugarrena. Orain, lau aldiz egin behar dugu, eskiotzaile baten modura. Eskuma tarantz hasita, hola. Bat, bi, hiru, eta lau. Bosgarrena. Orain, eskuak gora eraman, eta pausu bat eman, eskuma tarantz. Beste bat, eskerrerantz, eta orain, berriz egin eskuma tarantz, baina orain honetan ez ditugu oinak mugituko eta lau aldiz egin dugu besoekin soilik. Seigarrena. Orain, eskumako hanka aurrera eraman, gero atzerantz, aurrerantz berriz, atzerantz, eta orain, buelta, eskerrerantz. Zazpigarrena. Lau salto eman behar ditugu, hanka elkartuta. Izan behar. Bat, bi, hiru, eta lau. Zortzigarrena. Orain, besoa altzatzen dugun bitartean, hanka ireki behar dugu, bi aldiz, eskumakoarekin hasita, gero aldatu eskerrerantz, bat, bi, eskumakoa berriz, bat, bi, eta eskerrekoa, bat, bi. Bederatzigarrena. Orain, oinekin V bat marraztu behar dugu, besoekin horrela egiten dugun bitartean. Eta hori lau aldiz errepikatu behar dugu. Bat, bi, hiru, eta lau. Hartu kontrola. Aukeratu rola. Esaidazu nola. Egin dezagun froga. Ni, hemen nago ni, goizarratz eta gaur. Narabiena, biziala sortzen hau. Bigarren zatiarekin hasiko du. Lehenengo pausua izango da. Eskumako besoarekin hasita, zabaltzen dugu, gero eskerrekoa, eta orain eskumakoa gora eraman, eskerrekoa gora eraman, eta hori lau aldiz errepikatu. Bigarrena, hirugarrena, eta laugarrena. Bigarren pausua. Pausa honetan, lau buelta eman behar ditugu. Lehenengo, eskuma tarantz hasiko gara. Buelta, eta txalo. Lehen eskerrekantz. Bi, hiru, eta lau.
Hirugarren pausoa. Orain honetan, besoak mugitu behar ditugu bakarrik. Hasiko gara eskumatarantz eta betik hasita. 8 aldiz errepikatu behar da mugimendua. Hola, 1, 2, 3, 4, orain goitik. 1, 2, 3, 4, betik berriz. 1, 2, 3, 4, goitik. 1, 2, 3, 4, betik. 1, 2, 3, 4, goitik. 1, 2, 3, 4, eta azkenak 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Laugarren pausua. Orain, 8 pultsotan joan behar gara gure gorputza beraran. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Besoak zabalduta, ezkerrekoarekin hasiko gara dabak egiten. Eta 8 egin behar dira. 1, 7, eta 8. Eta gero, beste 8 pultsotan gorputza egin. Azken. Amaitzeko, besoak mugitu behar ditugu alde batera, pausu bat ematen dugun bitartean. Lehenengo, eskumanantz. Gero, eskerrerantz. Eta hori, 8 aldiz. 3, 4, 5, 6, 7, eta 8. Eta gero, lau buelta, eta gero txalo. Eskumatarantza zita. 1, 2, 3, eta lau. Euskaraldia bertan da. Aho bizi naizi, belarri presari, zabalduz mezua beti herrizeri, buelta bat emanez betiko iturei, kontu izanez milaka aldiz, behin eta berriz ez dau mugarik, azke izan baimen barik, asko gutxi nahi zateakin, disfruta gozatu jendearekin, deskado mutila dizkideekin, irribarre berba zatu zurekin, bota belarrira, mingañan puntate. Itxitzagun begiak eta bibelarriak zabaldu, nire hautsak bihotz barruan dudana esaten aldu. Euskaraldia bertan da. Ni, hemen nago ni, goiz ardatz eta gau. Hau, narabilena, biziala sortzen nau. Ni, hemen nago ni, goiz ardatz eta gau. Hau, narabilena, biziala sortzen nau. Ni, hemen nago ni, euskaraldia bertan da. Hau, narabiena, euskaraldia bertan da. Hartu kontrola. Aukeratu rola. Esaidazu nola.